Eskuetatik eta zelan egin? Bastante honan zen, baina urte batzutan txarto. Bai. Zertut eta barruen kanika morgu itezan nien dioz. Orduan txarto. Baina, bastante ondo. Zutatik eta txarto bilizki hori eta marea tezili egin. Baina luzaro, egon zinen nuzunoz, luzaro pelotonein barik? Eskuetako minetik? Urte batzutan eguel hile bibe. Eta beste batzutan eguel urte utzien guatu. Eta zer egiten duen minekentzeko? Minekentzeko orduen gaur hobi egun goiuk. Ure, zemat eta beru eguen, bestie izotza zotzera. Horla zertzezala, da hantxe. Hortzien zelan zertzezan eskue, beru nahutetu zen nordue. Nordue, hantxe. Da holan osatzen duen? Holan osatu? Osatu aldegin hortentxe, hortentxe. Da gero zertzeko takataka pala bataz. Pizkiago hortzeko, urek bihundu ite joan da. Gaur zer geza da zeik. Gero biniz joan mediko bate banaz, kotxi zenero, azizan arzerak emoten, radia gara izan moru nero. Gero zera zerez. Masakistea joate zeinen inoz? Masakistea gorduen gezetu ezien duen.